Antzerkia, orain eta hemen gertatzen den zerbaita. Gorputzetik gorputzera, begiradatik begiradara, arnasetik arnasera. Mundua gero eta satituago, hotzago eta bortitzago dagoen une honetan, antzerkiak edo eszena bizi orok elkartzeko leku bat eskaintzen digute. Elkar entzuteko, elkar ikusteko, elkar ulertzen saiatzeko. Horregatik, antzerkia ez da bakarrik arte bat, behar bata, giza topaketaren azken lurraldetako bat. Eta horregatik dain beharrezkoa oraindik ere. Izan garena gogora ekartzen dizulako, orain garena aurrez aurre jartzen digulako, eta izan gaitezkeena irudikatzera bultzatzen gaituelako. Antzerkia bizirik dagoen bitartean, ez dago dena galduta. Gozatu antzerkiaz.